simakusi hor nator, rikirraka txangonetan, Felipe arrainarekin, berotan naiz elurretan, puntxiak apelan sartuz, aterako dakarta. Urteroko itxordua daukagu txanekin algara konpartzan. Bai. Beti bezala eguerdian prest hasteko. Bai, beti prest. Urtero legez. Bai, bai. Ni badakit urte batzuetan kapasa izan zarela eguzki ataratzeko. Bai. Ez dakit gaurkoan sirimire hau Donosti aldera bidaltzeko kapasa izango zaren. Bueno, Donostitik natorre eta Donosti aldean ja ustet Donostitik natorrela sirimire hau, Ba, beraz Iruña aldera botako dugu. Bueno, ba Iruña aldea, bueno, Donosti izan dugu Kriston eguraldi politxo. Bai, azte nagusi ederra ere. Bai, ederra izan dugu. Bueno, nik gutxia da naiz, baina bai, ederra izan da. Eta bueno, tamalez, bueno, ez dakit zer esan zen, niretzako ikusizunerako eguraldi txarra izatia. Nada, karpapean gaudelako. Oi da, karpapean gaudelako eta jendia esan du. Bueno, ba, plan polita da, ba, ona etortzia eta... Bai, galderzka ibili gara, zer egin daiteke neuriarekin eta jende askok. Ba, karpa batean bilatu eta ekintzaren bat topatu ziur badagoela. Hori da, betxu ikus legoak ordu bete damazkita oraindik falta da azteko eta oraindik hemen eserita daude itxoite. Bueno, gu badakigu txikitxoak ere zaleak direla, ez? Magia zaleak. Bueno, bai, zaleak eta berez hau helduentzako saioa da. Hau da, Euskal Zalentzako saio didaktikoa. Suposatzen dut, naiz eta gaurkoan helduentzako prestatuta daukazula beti ere badago keinua, ez? Gaztetxoentzak. Eta badakit hemen gehienak umeak izate direla eta bai. Askotan begiratzen diozu ze ikuslego egongo dan saioa prestatzeko ezberdina delako, ez? Bai, eta neurrian, askotan neurrian montatzen dugu, azken momentuan aldatzen ditugu efektu, hainbat efektu eta bai, esaten den bezala lakarta egiten dugu. Ja urte asko dira eta bueno, kaminak inotartzen gea. Beraz askotan ateak ireki azko momentu eta bitu guazen egitea efektu hau bestia eta bai ala karta, neurrian egiten dugu. Magoak beti ere uki behar dut karta asko prest, ez? Bai, maukan, beti maukan zerbait ateraldin bat egiteko eta bai, beti sorpresatxon bat izaten dugu. Tximbili txambala, txambaren saltxa, matearen jolaza bai, bai jolaza bata. Gaurkoan zer eskainiko duzu? Didaktikoa esan duzu, magia ikasi daiteke, edo sintxistu egin behar da, bertan. Didaktikoa euskaren aldetik, nahi desan, bueno, eta bai, magia ikasten da, noski, magia ikasten da. Baina, bueno, hoi barrun izaten da, zerbait barrun izaten da, pixka saltxero izan margea, baina hemen Bilbon denak ikusten da dena, nahiko saltxera zaretela. Eta esan dut, sintxistu egin behar dela, ikusle moduan, sinistera etorri behar da eta gozatzera, eh? Gozatzea, eta magen eskutikan auzte, ematia, ez? Bai, hemen Bilbon ikuslego oso nada. Oso nada, bai festetarako, bai ikuslego bezala egoteko, eta bai parte hartzeko, ez? O ikusten da, Bilbo plaza oso nada, beti. Jota egin txalotzata, ikusten duzunez da. Eta eskutan hartuta, plazarik plaza gustora, Euskal Herriko umeek. Bueno, ba, gu ere zain jarriko gara ikusteko, ba, a ber, zerbait ikasten dugun, euskeraz bada, edo magiaz ere, sasoi honetan ere magia egiteko sasoia delako. Bai, eta ilusioaz galtzeko batez ere, hoi bai zaila dela, Ba, eskerrik askotan, eta kaka zaharra esaten den moduen. Hoi da, kaka zaharra denontzako, eta baitaren muso handi bat, Aio! Aio!